Segarren, sei o bost, segarren egune, eta oin autokatzako ikustia. Aber zertat dihuen, eta ninguruen dihue, baina ez dakit oso ondo zertaz. Ez dakit zer pasatzean, 8 eta 4 den die, eta nik ez da behiriki ate hori, sartzeko. Pasatzea, sartu bin nahi dut hemen otzaiteula. Poster zatarra daude eta gero hau da. Ze gaizki implementaute dauden bi personaje hauek atzi egin, ez? Behitu fijo. Argi aldetik, gazki iluminaute bezala daude. Bastie ondo pegatzen fonduekin. Sarti nahi dut. Aleluia! Ba, hon jakin nahi eze pasan. Igual ez eze pasau, baina. Prentsaurrekune onda, eta on Russell Crowe, eta gero komentako eskizuet zen mozio ondien hau. Nuremberg, Russell Crowe, Rami Malek, Michael Shannon, asko gustatzen, asko. 1905 urtien dago oinarrituta, eta bertan bat Hitler ja hilda, suizidau da, eta Hitlerren eskubiko eskue zan Hermann Göring. Eta hau, atxilotu ditebe, baita kargu handiko, beste nazi batzuekin batea. Eta, hor kartzela hortan, psikologo bat etortzezako, eta psikologo horre ikusi berko, ber kapazitaute da hon, deklarazio natur bat emateko. Eta, psikologo hori Rami Malek da, eta behakin, elkarrizketa batzuk edukiko ditu, azkenin lagunek bezala ingoi eta orduan gauzak gehiago kontatzen jungoi elkarri, eta hor ikusiko dugu nola izentzan nazi hauek intzeben holokaustu hau. Zertako intzien konzentrazio kanpo horiek, zeintzan hoien helburue. Orduan galdera horiek da nahi diobe erantzun, ze epoka hartan, hau eintzan, juizio hau eintzan momentuen, ez zekiden, zera izan pasatzen. Ez zekiden, konzentrazio kanpo horietan zera izan pasatzen. Jendiek ez zekin holako esterminio masibo bat egontzara. Eta, hor, ikusten jutei eta ikisten jutei ez pasautan. Eta, egon da momentu bat, pare bat momentu, jendie txaloka hasi dala, ze beretan, txaluek joteko gogo emateu, ze oso gioionak, Osea, momentuz, igual izen laike ikusieten gioirik onena, ze replika azken, ze azkar jutean dana, ze humorie dake. Osea, emate pelikula hauetan ezin dela humorei sartu, baina humore asko dake zinta honek, eta oso ondo sartuta, eta ez du alare intensidadeik galtzen, zeioetasunik galtzen. Baizik eta gehioa emateu zea hori, ze azkenien, humore pixketekin, batana errexo ikustea, eta oso errexo ikustea, eta ze matxkat dazken, ze nola mozteun esena batetik eta bestea paralelismo batekin, ez? Adibidez,
ba, zea baten, esena bat bukatzakun esate, bueno, hau ondo jungoa, problemak ez baldin mao. Ta hurrengo aztea, problema bat dakegu. Horako asko haude. Ze gioi oso ondo idana dago, montaje oso ondo idana dago, oso ondo zuzenduta dago. Ez da bate astu nahi iten, horako pelikula normalien izelaike astu nahi tiez, bueno, epokako pelikula die, eta bueno, batutan kostaitea. Baina hau ez, aktorenak oso ondo daude, dana ondo. A Few Good Men, Tom Cruise eta Jack Nicholsonen pelikulien antzea da, esango denuke generazio honentzako A Few Good Men bat dala. Ez? Pizket, hola, pelikula sekuleko zan, ahora increíble da. Eta gero falta zatena komentatzeko, da un fantasma en la batalla. Ez da historia erreal baten oinarritzen, ez die pertsonai errealak, baino bai dala, azkenin, gauza askotatiken pixketa hartuta, osatzean histori bat. Eta hori de, ondo da. Azkeneko urteetan, urtero dakeu horako pelikula bat, ez? Eukik genuen Maixabel, eukik genuen La Infiltrada, eukik dugu oina hau. Zein da obio, zein da ez? Bueno, a ber, Maixabele bere grazia zaken, eta Maixabel baino obio, ez dino izen. La Infiltrada nahi ez ziten gehiagi konbentziuz, ez ziten iruditu oso ondo grabaute zegoenik, telefilm antzea, telefilm antzeko itxuri ezaken, da ez ziten alde hortatik gehiagi guztau. Orduan, un fantasma en la batallako cinematografia hori ukiko bazuni, La Infiltradak, asko zobi izango zan. Ze hau, visualki oso ondo dao, musiki oso ondo dao, tema italianeko gentzuteie, oso parte importanti da. Hori, ze, bueno, komunikatzeko era bat da, musika hori jartzi eta orduan ja poliziak bakibe, baina zertatik gu ez dizuet ezan. Bueno, La Infiltrada bezala, ez? Neska bat infiltratzea, etan barruen, eta poliziakin, kolaboratzen jutea, eta, hori. Ez da gehi komenta berriz, hori da azkenin gauzie, eta, Susana baitu badakeu protagonista bezala, eta ondo. Eta hoen, minutu batzutan La Tregua daket, gaurko atzeneko pelikula, lehenengo aldiz 3 bakarrik ikuste ditut gaur, bai, gutxi, baina ez da horariek, ez da beste bat ikusteko aukeraik. Ez zat gustau bate, La Tregua, Aaron Piper, batez. Eta ez da bukatzen, 2 ordu eta erdi duratzeu, ez da gizertako hainbeste, ez da bukatzen, 4, 5, 6 amaira dazke, ematu bukaingoala, ez da bukatzen, gero musika melankoliko bat jartze dizu, zure sentimendu provokatzeko, aski. Ikusieten okerrena, 2 bat amarretik eta bastante. Ez que okertzen jutea, ez da bukarako ordu erdile eta bukaera bat, gero beste bat. Pasatezu, ja, bukau, ja.